jo, Lucía, ai, abioi hartuta, hain jurrin, zaki banik, eh? Uff! Poso nerviosa nago, poso nerviosa nago, intxe abioian, hainbeste denpora, maletak atzera eta aurrera ez dakit. Lasai, Maria Lucia, bitxu, in punto pixka, nahi honek asko lagritzen oztala eta. Bueno, nik beste ideia bat dauka. Zergatik ez da bitxain gure oioa hobeto sentitzeko gure energia eta. Eh? Hobeto, asko hobeto sentituko gara. Eh? Bai, ingo! Mandaitxurri! Ez zuek, plaintxe dana dakazuela begira, eh? Biba, biba, vibrazioak! Uff, uff! Ze ondo gelditzen da bat, eh? Oiuenak da gero, ez da? Eh? Bai, ez da, bero, ze begira torrera, bazpada, eh? Zuek, ze badaukazue oiua gaztiak, badaukazue, eh? Ziur aski baietz. Bueno, bueno, bagu bagoiaz, viajian. Baina lasai eukiko zuela gure berri, eh? Zuek lasai. Eta gube, zuen berri eukin nahi dugu, eh? Orduan, eta era taldeko argazkixak, eta bialdu sin falta, bai? Sin falta, eh? Venga, gaztiak! Ondo pasau eta gozatu, eh? Agur!